Goizaldeko 5etan Kontxako hondartzan gertatu zen aste nagusiko bigarren eraso sexista. Emakume frantziar batek poltsa galdu zuen eta bila zebilela bere laguntza eskaini zion gizon batek. Hondartzako bazter batera eraman zuen eta bertan bortxatzen saiatu zen. Emakumeak baina ihes egitea lortu zuen eta salaketa jarri zuen udaltzaingoaren bulegoan. Udalak gertaera gaitzetsi du. Gaur egun olako gauzetaz hitz egitea baimingarria, baina beste aldetik sinesgaitza iruditzen zaigu, ez? Biktimari babes osoa erakutsi dio udalak, eraso sexistari gabeko hiri bat aldarrikatzen duela esan du eta horregatik mugimendu feministak deitu duen kontzentrazioan parte hartuko du. Bihar arratsaldeko 7etan bulebarrean izango da. Dei egin donostiarrei ere parte hartzeko, azkenean lortu behar duguna da gauza hauek gure bizitzatik at uztea. Aste nagusiko lehenengo egunean beste gertaera sexista bat gertatu zen Amaran. Gizon batek 20 urteko emakume bati eraso eta ukituak egiten hasi zitzaion. Neskak garrasi egin zuen eta gizonak ihes egin zuen. Bi erasoak epailearen ikerketapean daude, baina oraingoz ez dute inor atxilotu.